Bueno, gure proiektu nagusia erregintza egitea da. Eta lehenengo eta behin auditorio bat egingo duke udaletxeak enpresekin enpresa desberdinekin ze kontratu dauketen egin da. Eta horren arabera beharrak identifikatuko gendu zen eta horri aurre egiteko zenbateko diru laguntza behar dan eta horrek kontu horretanak hartuta egingo genduke proiektu ekonomiko diseinu bat. Bueno, guk mendarotarrekin eta mendarotarrentzat lan egingo dugu. Eta uste osoa daukat, horretarako talde aproposa daukagula. Gaztea eta indartsua arlo guztietan. Datozen erronkai datorrela frente egiteko prest gaude. Eta ez dugu ahaztu behar, herrian proiektu desberdinak garatu ahal izateko alkate batentzako oso garrantzitsu dela, gainontzeko elkar erakunde guztiekin harreman zuzena edukitzea. Eta gaur egun bai Eusko Jaurlaritza eta bai Gipuzkoa Foru Aldundia kudeatzen ditu EAJ-PNVek. Eta horrek mendaro hobe bat lortzeko bidea emango diola uste dut. Bai, guk gai honi lehentasuna emateko asmoa daukagu. Gure lanak gai honetan izango litzake arazo guztiek identifikatu ondoren, partaide guztiekin, aldundiarekin batez ere, soluzioak bilatu eta beren artean aurrera egin. Proiektu konkretuki herriko enparantzako momentuz ez daukagu. Baina bai idea asko. Bai herriko enparantza inguruan zein beste kale eta plazer batzuetan. Gune atseginagoak izateko oinezkoari lehentasuna emanaz, trafikoa eta aparkalekuak berrantolatuz. Printzipioz, bai daukagu parke berri bat egitea Azpiloketako auzoan. Udaletxean uholdeen kontrako plana badago, baina pentsatzen dugu planak ez dira betirako izaten. Eta batez ere behar duen eragina ez duenean. Beraz, plana berrikusi, aztertu eta plan eraginkorragoak prestatuko ditugu. Ez nekin zer proiektu horretaz, baina udaletxetik kanpo lortu dut proiektu horren borradorea. Nire ustez proiektu landutakoa interesgarria eta beharrezkoa da. Eta noski gure taldea egongo litzateke prest proiektu hori aztertu eta bultzada bat emateko. Noski baiet, uste dut badakitzera nor den bizilagun hau. Eta badaki nirekin beti hitz egin ahalko duela. Eta beti egongo naizela laguntzeko prest. Uoma taldeak Mendaroan eramandako proiektu eta ekintzak berriro aztertu beharko genituzke. Mendaroan euskararen inguruan datuek urtez urte beruz doaz. Horregatik diok uemarekin batera berriz ere aztertu beharko gendukela eta erabakiak denon artean hartu. Ez dakit deritzozun harreman kaskar hori gure taldea EAJ-PNVekin duzuen edo eta udaletxekin duzuen eukizen duten. Baina argi euki gu talde berri gazte bat gerala eta zuekin harreman estua nahi dugu leuki eta elkarrekin lanean egin eta
udal gobernuan egotea tokatzen bazaigu, udaleko ateak beti ere irikiteak ikusi dizute eta ni prest entzuteko. Bai, gure ume denboran hori bilik futbolian, mendira bueltaka ikastolatik irten da gero. Eta gero ja, koskorten jubilik ginean, guruzpen ere, ibilik ginean, sartu zen guruzpe, eta ekintzak ginez, ekintzetan parte hartzen, eta eta gero ja, umean ondoren, hanere izin ginean, Arno Guraso elkartean, horren ekintzak antolatu eta parte hartzen, eta horrez aparte, nola industri mundutin atorren, horre banago, lau eta bost elkarte sartuta baita ere. Eta gero baita ere, Mendaroko txirindulari elkartean ere, bazkide naiz, ez da bitxe aspaldiko urtetan. Gure nahia gehiengoa lortzea da, eta horretarako prestatu dugu talde sendu hau. Baina, igandean maiatzen 20 gauera arte, itxaron beharko dugu, emaitzan zain. Eta emaitzen arabera, hartu beharko ditugu EAJ-PNV gure talde barruan, ardurak eta banatuko ditugu, eta gero hitz egin beharrekoakin, hitz egingo dugu, hori bai dana, mendarotarrentzat onurakin. Ez daukagu oraindik ziur zein den arrazoi nagusia. Guri ederatzeko zinegotziei bezala, sorpresa zaharrako gaitxu. Baina argi daukat, arazo baten aurrean ezin delako arazo horri atea itxi. Baizik eta gabezi guztiak definitu eta aukerak identifikatu ondoren mahai inguruan aztertu eta erabaki danon artean. Mendarotarrez aparte, zonaldeko pertsona askok erabiltzen dute Larraskandako eremua eta ez bakarrik tiro platorako, baita ere txakurra trebatzeko ere erabiltzen dute. Uste dut galdera hau berandu xamar datorrela, baina erantzungo dut. Erraustegia martxan dago ja, zubietan, beraz, hoxe da erantzuna.